Bilboko ikastetxeko aurrek 16 kurtsoa hasi zutela egoera ezenkor batean Zumaburu eraikuntzaren obrengatik. Haur hezkuntzako haur guztiek beste lekuetan kokatu behar izan zituzten. Horrela, txikienak HH2 eta HH-koak sasoeta eraikuntzan jarri zituzten, ikastetxea masifikatuz, eta HH4 eta HH5koak udaletxeak utzitako lokal batean ikastolatik guztiz isolaturik. Gaur egun egoera ez da batere aldatu. Udaletxeak baimendutako lokalean daude haurrak, bere adinerako ezegokiak jasaten ari dira. Besteak beste, larrienak eraikuntzaren eskuragarritasun desegokia eta edo jangelan larrialdetako irteera ez egotearena. Sasoeta eraikuntzan haurrak pilatuta daude eta irakasleek jarduera arruntak garatzeko arazoak aurkitzen dituzte. Hori denak heziketa kalitateari egiten dio kalte eta ez du behar bezalako heziketa baimentzen. Hezkuntza sailak 2016ko irailean egoera suntsikorra zela ziurtatu zuen, baina gaur egun lana ez dago ez da baimenduta. Ikasle guztiek jasaten dute arazoa. Ikastetxe guzti bat dago ez beharra sufritzen. Heziketa osoa dago gatazkan. Beste urte bat gehiago horrela ez. Konponbidea bai.